ni finaleak gogo handiz, hori kanporaketan uste delako egunik onena nula eukio, eman ezen dena nula eman, eta hori indala bi urteko finalian aukera politikoa eukita batalla ez ematia Grazian arantzakin, arantza hori atetzeko goz, ilusioz, da aligan ondo netiko esperantzaz etorriko naiz. Eta gero finala egira, esan duten zela, aratzi gartza bat monetik asko jardutuna, txispaduna, aritmutika behare bai, eta Aitor Bizkarra eta danak, ez, humoria Bermanian garrantzia ondenia emati egunak, orduan, humoriak ebisitasuna behak inbitzeunez, saioan zati handi bat humoreteko gala, eta esan bezala saio bixi bat, izango gala, hortan alegin dugu gala bintzen. Azpeitik gaztetxea, gure urre gorri, nonbait gozaraztea, gustatu Aitorri, amaika mezu behar ditugu igorri, ikusi nahi duenak bertara etorri, ikusi nahi duenak bertara